Amar bombilla amore piztu ditugu. Historian joan etorrian, ahaztuenak izan gara beti emakumeak eta LGTB pertsonak. Gure plaza eta kalen izendegia eredu patriarkal horren lekuko da, eta gizona dira jaunda jabe. 2014ean egin genuen azterketan, ikusi genuen, Hernanin, 80 plaza eta kale izen ingurutatik, 27 zaukatela gizonezko izena, gizonezko errealak izena bizenekin. Emakumerik aldiz, etzegoen. Erreferente femenino bakarrak, ama Virginiak ditugu, genituen orain arte. Egoera hau irauli nahian, Berdintasun Kontseilutik urteak daramatzagu aztertzen eta aldaketak proposatzen, eta azken urteetan pixkanaka jungea aldaketak egiten. Kale batzuei izenak aldatu izkiegu, beste batzuk osatu inditugu, eta beste batzuetan plaka batzu jarri ditugu beraien lana aitortzeko. Gaur, beste urrats bat eman nahi dugu, hemen daukagu osatu dugun mapa morea, eta gaur 10 geltoki ukiko ditugu, bai? Hasiko gea Andrekaletik, gero Azaroko 25 plaza neongo gea, Aimarre Luzegi Moio kaletik pasako gea, Josepa Zubeldi Alizegi kioskoa, Leoka Garbitokia, Ibarro Laburu Lorenza plaza, Industriako Emakume Langileen pasealekua, Carmen Adarraga parkea, Dionisi Lizeaga Agirre, eta Kulturarteko plaza feminista. Azken honetan banatuko ditugu osatu ditugu liburuxkak, denak ere eskuragarri uki dezazuen eta informazioa bertan dago, eta luntz bat ere ongo da jatekoak eguna ondo bukatzeko. Besterik ez, esandakoa gaur engo dugun ibilbide honetan, beste urratxo bat eman nahi dugu, eta Hernanin emakumeek eta transpertsonek euki duten, egin diguten ekarpena, aitortu nahi dugu eta merezitako omenaldi egin. Esan nahi dugu, hemen ez dala ezer bukatzen, hasiera badala, eta jarraitu nahi dugula, gure kale eta plazetan bestelako erreferenteak ere ukitzen, orduan, gonbidatzen zaituztegu, proposamenak eta balin baituzue, egitera. Jarraitu nahi dugulako aldatzen, orain dikan desoreka handia dagolako. Beraz, bombilla more eskuan, egongo gea gaur, bazegoen horri, fokua jarri, argitara ekarri, plazara ekarri nahi ditugulako erreferenteak. Ongi etorri, Andrekaletik hasiko gea. Andrekalea, kale honetan hasi zen dena. Ahozko transmisioari esker, jakin genuen, lehenengo Urumea eta gero Kardabera zizenez ezaguna zen kale hau, historian zehar Andrekale bezala ere ezaguna zela. Hainbat urte lanean ibili ondoren, 2014ean lortu genuen izen aldaketa ofiziala, eta 2015ko txaian inauguratu genuen. Plakak esaten duen bezala, garai batean Andrekalea izandakoa berreskuratu da, historia ofizialetik naiz espazio publikotik desagerraraziak izan diren emakumeen omenez. Andrekalean inguruan hitz egiteko Nekane Idarreta daukagu, bea hasi zen Andrekalean inguruan ikertzen, eta bea kontatuko dugu pixka bat nondik egin dituen bere ikerketak, eta Andrekaleko bizilaguna ere daukagu, orduan, eskarrik asko Nekane. Kaixo, egun oden hoi, etorri zaitez Andrekalera, bildurrik ez izan, etorri. Bueno, lasai. Bueno, bani, kale honetan jaia, hor plazan, eta kalean bizitako emakume bat naiz. Urtaskotako emakume bat naiz. Nire familiare bertakoa da, eta nire urrengoak ere bertan bizi dira. Orduan, kaleakin lotura izugarria daukagu. Gu, familien Andrekale deitzen genion, komestible denda bat genuen hor Andrekalean, eta baitare, eltzen jo nintzen garaian, kontuatu nintzen jende gehiago esaten ziola Andrekale. Eta, bueno, aurreago, oraindik sortu zitzaidan, jakiteko beharra, edo, bueno, gustatzen zitzaidan, Andrekale izen hori, nola bai, denentzako izatea. Kaixko elkartaren bidez, 2003, uste zala, plantatu genuen izena errekuperatzearena, udalan plantatu genuen, eta etzan momento egokia izan. Alde batetik, Kardabera zen urteurren bat zan, uste bere jaiotzaren 60 urteak edo zala, eta etzan garbi ikusten aldatu bihar hori. Eta gainea, hau hizkuntzan jasotako gauza bat zala, eta etzeon paper ofizialik edo artean, oandik ez genuen ikertu nahiko paper ofiziala topatzeko.
Orduan, ba, gelditu zan zeintzilik eta nola kenduko jo bakarra berezi guain justu urte hontan izena eta gelditu zan, da bueno, baloratu genuen etzala momentu egokiena eta erretiratu egin genuen proposamena. Orduan, urtia juntzian, urte horietan, ba, jendea ikerketa, bai, ikerketa ba, batekin itzekin, duesteakin itzekin, eta beti badago jendea bartxibotan ibiltzen dana. Orduan, Oñatiko artxiboa iriki zanean edo online jarri zanean naiz goatzen zen momentutan, Bernaniko emakume bate, Pepi Mujik asko gustatzen zaiola datuk eta topatzea, abisatu zian. Topatu dut ofizialki Andre Kale idatzia. Bueno, ze posa. Orduan izan zen, diputazioko orden bat izan zen, edo, bueno, agiri bat, nun esaten zuen, herrietako kaleak izan bihartu, jarri bihartzitzaiela izena, euskeraz eta gazteleraz. Orduan, Hernaniko udalak erabakizun, Andre Kale hori esaten geniona, euskeraz jartzea, eta Urumea gazteleraz, ikusi, Urumea gazteleraz. Eta orduan, poka hortan, bi izenak erabilizian ofizialki hori izan zen 19. menden bukaeran. Orduan, bagenun paper ofiziala, denbora aldatu zen, berdintasun kontseilua osatu zen Hernanin, lana egiten hasita ginean zian, eta ikusi genuen momentua, eta guain, ba, lehen Maialenek esan duen bezala, Hernanin, izen de, kaletako izena, dena zian gizonezkoenak, eta orduan, aproposa ikusi izan, Andre Kale, nolabait, lehenengoa izatea, eta gainera hor, identifikatuta, egongo ginege, emakume guztik, ez? Nolabait, bat talde izena bezala. Eta proposamena horrekin, junginan berriro udalara, gure aldetik garbi zegoen, adostasun batekin eta bihartzula izen aldaketa, eta bai, oan gontan bai, partido guztik garbi ikusi zuten aldaketa hori, eta ja, ba, genun gainea paper ofiziala ere, orduan, ba, listo, dena lotu genuen, eta onartu zen Andre Kalera aldatzea. Hor tartean, ez dakit aurretik edo ondoren, hasi ginean talde bat, handi gehiago ikertu nahian, nundik zetorren, ikerketa eta batekin da besteakin itzekien, eta momentu hortan, ba, bueno, entrevistak eta egiten genitu, junginan historia osatzen, eta, bueno, eskertu behar dut Isabel Zubillagari, oan juntzaigun, dela gutxi juntzaigun emakumeari, emakume horre zitun datu asko, argazki asko, hemen Hernanikoak, eta bea, ba, baitare kaleontakoa zen ez, edo hemen bizi zen, ba, kaleontakoak ere, bueno, ba, hor junginan egiten. Baitare, tartean, sortu zen, ba beste, buelta bat gehiago ematea asuntuari. Ez bakarriz, etorren historia, baizik nola interpretatzen genuen historia. Eta ordun hor, baitare, hasi ginean talde batekin, Tabakalerako jendea, zan Tabakalera, edo, bueno, artista munduko jendearekin, eta Aizea Bartzenillakin koordinatuz, egon ginean, ba, nola bait, gu jasotako historia, bizitako historia horiei, baita ere beste kutxu artistikoa edo ematea, ez, fikziokoa edo zertzana. Eta orduan, artista hauekin batera, ba, ja, pentsatu genuen, ba, nola egin kalea izena jarri, baino, baita ere edo eskultura bat, edo kuadro bat, eta guatzezate itxurrik ere pentsatu genitun, bueno, hori bile ginen. Eta, bueno, ba, azkenian, erabaki izan, artistak proposatu zuten, guk onartu genuen, eta aurre egin genuen. Eta orduan, horren ondorio bat izan zen, plaka hauek, hiru triangelu edo, aldekideak, zati triangelua, geometrian da, banolabait, estruktura sendo bat. Ez da mugitzen. Orduan, lotzen genuen emakumeen lana, emakumean gizartan egiten zutena, estruktura sendo bat sortzen zutela. Eta triangelua izan zean, ba, Mariak eta Alaitzek egindako eskultura, ba, eta hemen geldi, lehen jarri zian beste fatxadan, eta guain honea pasadira, zate otxorren historia ez dakigun nola izango dan. Orduan hemen daude, hori momentu hori gogoratzeko, eta baitare behaie proposatu zuten bideo bat egitea. Orduan, torri zen inaugurazio eguna,
goizean musikak indaz eginean, oainazten gehan bezala, eta gero egin genu grabaketa bideo aurako, grabaketa egin bihartzan, eta artistak eta emantzizkiguten arauekin, eta bueno, ba, junginean kale hartzen. Hori izan zen beste esperientzia, jende asko, 200 emakume baino gehiago ibili ginen gora eta bera bideoa grabatzen, eta gero, nola ez ba, bukatu genuen, bazkaltzen. Bazkaria, berriro diot, 200 emakume baino gehiago, hilabetea zuten neskak, eta 1 urte baino gehiago zuten emakumeak. Etorri zian, hemen jaiotako emakumea, baino kanpun bizi direnak, hemen jaiotakoa, baino beste auzo batzutan bizi direnak, jende asko, ba, emozionantea izan zen, eguna. Bazkari bildu genuen, dantzatu genuen, eta nola bukatu genuen, bakarta jokoan. Badago, hiru histori, bueno, ikertzeko edo plantatzen dianak, eta, bueno, jendea jakengo du gehiago, zergatik, nundi datorren kale, Andre kale ez? Ordun, bat da hoi, esaten detena, ez komentatzen zen, kartajokotan ibiltzen ziala emakumea kalean, baina ez daukagut, ez dago ez idatzia, ez argazkirik, adibidez, ordiziko hauste dela, bai eta zen berrian, oan dela gutxi emakumea kartetan, oan dela, bueno, ba, 20. mende hasieran, kartetan kalean, baina hernanikoa ez daukagu, ia nor, enbengo norbaitek ikerketa egiten duen eta topatzen duen beste zerbait, ez, hori osatzeko. Orduan hori da teoria hortik etorriko tezan. Bestea, kale honen estruktura denda asko, oain ere badaude, asko itxita, baina denda zeuden eta atzeko aldian dendak bai alde hortan eta bai hontan etxe bizitza ziren. Orduan jendeak bizi izan, nolabait kalian, oain herri askotan ikusten dugun bezala, ez? Emakumeak etortze zian enkarguk egitea, dendaria gehienak emakumea zian, eta gero familiaren zaintza eta edadetuak bakale hontan finkatze zialako. Eta beste teori bada, nolabait, Hernanin estruktura, bueno, Kaskoko estruktura erdiarokoa da, eta daude hiru kale babide reala, nun dauden etxe dotoreak, gizonak, ez dakit negozioak horreote zian, negozioena. Bigarrengo kalea, emakumeena, dendak egiten, zaintzak egiten, eta gure bizitza gora eta bera, seguru dantzan eta kartetan ere ibiltzen ziala. Eta hirugarrena, arresietik kanpo, animalien kalea, han egiten zen ferilla. Orduan, nolabai kategoria baten historia edo izango ote zen. Bueno, irikita gelditzen da, kontatzen dugu historia. Eta, ez dakit, bai, ba, komentatu, etorri zian egun hortan, ba, jende asko elkartu zala, eskerrako edo, ez dakit, bakarrik aipatzeko famili bat, 5 generazioak zeuden kalean, 5 100 urteko Andrea, eta hilabeteko edo urte gutxiko hiloba. Eta zer gehiago, gero bideoa, bai komentatu, sortu zala bideoa, eta bakalenan estreinatu zen, junginenan, bai, tare autobusian da trenetan, eta udala jarrizun autobus batean denak estreinera. Historia, bas, fikzioa zen, artistak antolatuta, eta bai, emakumeak, ba, hemen azaltzen dirana, Pantxa Ekin eta Kandela emakume fiziozkoak, baino bideoan baita ere atatzezian gure kaleko emakume asko. Eta artista, ba, Pilar Aranburu juna dana, baino Joaki Oraien, eta Adeli, eta Maiter, bueno, ba, herriko jende asko. Orduan eskarrik asko denei, etortzeagatik, hemen gelditzen da gure historia, hemen dago gure Andre kale, gozatu Andre kale, maitatu Andre kale eta aurrera. Andre kalea emakume guztiona.
Azaroak 25 plaza. Azaroak 25 emakumeen kontrako indarkeriaren aurkako eguna da. Egun hau, Dominikar Errepublikan 1960an Trujilloren diktadurapean hil zituzten Mirabal aizpen omenez jarri zen ofizialki izen hori. Geroztik, indarkeria matxistaren aurkako eguna da, eta ozen esaten dugu egun horretan indarkeria matxistarik ez. Gure jendartean arazo larrienetako bat da indarkeria matxista, eta denoi eragiten digu. Emakumeoi, emakume izateagatik, baina baita bestelako gorputz, bestelako identitate eta bestelako harremanak dituzten pertsonei ere, orduan, denoi eragiten digu. Ez da kasualidadea, plaza honi Azaroak 25 plaza ematea, ze hemen, metro gutxitan galdu zuten bizitza, gure bi herrikidek, Txaro Roman de la Fuente eta Eduardo Benitezek. Eta bueno, hor dakagu Banko Morea, mugimendu feministak pintatutakoa, ba, hori gogorarazten diguna, ez? Txaroren aizpak hartu behar zuen hitza, baino Paki ez dakit iritsi zean, ez ez? Ezago. Bueno, bueno, pena bada, baina bueno, jarraitu ingo dugu. Hoxe, esan plaza honi degula izatea indarkaria matxistaren aurkako espazio bat, eta bueno, egun hori mar degula lana indarkaria matxistan kontra, eguneroko gauza txikietan daudela, batzuta jutegea erailketetara eta hilketetara, baina eguneroko jarrera txiki horietan jarri bar degula indarra, eta deno daukagula ardura hortan. Bai? Ba hoxe, ba jarraitingo dugu. Ia, hola iristen da. Nahikoa da indarkeria matxistarekin. Ikusten dezute obretan dagola biteri eta hemengo plaka orain azalduko dugu. Baina erretiratuta daukagu momentu enten. Badator plaka. Aimar Elosegi Antza, Moio, 2007an bere buruaz beste egin zuen ezin zuelako jasan nahi zuena izate bide horretan izan zuen presioa. Izena duena badela erakutsi ziguten aspaldi eta transkolektiboa ikustaraztea eta herri gisa memoria eriketa egitea da kale honen asmoa, helburua. Bai Aimarrengatik eta bai guztiongatik ere. Loratuz lotu trans elkarteko Brianek esango dizkigu. Vale. Isiarrek esan modura, memoria historikoa da kale honen helburua. Moiok bidea transpertsona askori iriki zigun, neri iriki zidan. Herri hontan memoria bat utzi du eta horrek bidea asko erreztu digu. Horregatik, Moio historia ezagutzeak indar berezi bat eman zidan eta ordutik memoria bizirik iraunazten saiatzen naiz eta jarraituko dugu hortan. Eskerrik asko. Ikusezinak ikusten ikasten. Josepa Zubeldia Elizegi kioskoa. Zuetako askok igual ez dezute jakingo, baina kiosko honi Josepan izena eman diogu ofizialki. Josepa Hernaniko bertsolari bat izan zen, eta berari buruz batez ere jakin genuen Estitxu Eizagirrek idatzi zulako liburu bat. Josepa 1867. Urtean jaio zen Hernaniko Ibarluze baserrian. Gazte zala Madrilera juntzan eskame lanetan eta han ezkondu zen. Eta gero urte batzuk geroago berriro Hernanira itzuli zen.
Madrilen bizi izan bazan ere, euskera igogor eutsi zion eta bere seme alaba guztiei euskeraz erakutsi zien, naiz eta Madrilen bizi. Josepai asko gustatzen zitzaion idaztea. Bai bertsoak, errezoak, poesia. Esaten da, o kontatzen dute Eguberri eta San Juanetan, kale nagusian bizi izan balkoietik bertsoa botatzen zitula hor pasatzen zian beste bertsolariekin bertsotan ibiltzen zala. Baino, garai hortan, ez zion oso ondo ikusia, emakumeek bertxotan ibiltzia. Orduan, bere alabak lotxatu itezian. Esaten da, baserriko ganbarako kutxa batean gordetzen zitula bere bertxo guztiak, eta behin Josepa hil ondoren, bere alabak lotxatu itezialako ama bertxolaria zanez, errein zituzten. Orduan, gaur egunea bakarra iritsi da gure gana. Bertxo berrik Andre bate jarrik. Hemen 1918an, Baztangaren matxina da egon zanean, hemen ospatzeko, justu hemen Ezkiaga pasealeko hontan, herri bazkari bat intzan, eta Josepa mai gaina ego, eta bertsoa bota zitun. Eta horiek iritsi dira gure ganaino. Orduan, politia iritsi zitzaigun, ikusita nola hartuzuna hotxa hemen mai gainean Josepak, bauain, estenatokia dan Tilosetako kiosko nire bere izena ematea, ez? Bere hotxa ematea. Bueno, ikuste dezute oain nola dagoen kiosko hau, datozen hilabetetan txukundu ingo da, txukun jarriko da, bere izena jarriko zaio, eta bueno, hortan nahi dia Carlos, Arrate eta Maialen lanian, orduan bere emango diegu itza pixkat kontatzeko, zertan nahi dian, bale? Kontatu ez dakite ingo degun, baina... Ahotxa. Materiala. Izakia. Zotoa. Gizakia. Zirkulo. Ogorman. Zutabeak. Guadalajara. Aldo Baneik. Fabergé arrautza. Itxala. Kinder sorpresa. Testua. Jim Dine. La base es la piedra. Cristo eta Jean-Claude. Hernani. Juan Pérez Agirregoikoa. Celosías maltratadas. Joy Eslava. Nuestras columnas. Neoizko argiak. Tendrán llamas. Vicente Amestoy. Arquitectura sudanesa. Maripuri Herrero. Times New Roman. Iparraldeko frontoiak. Entre líneas. Izokin kolorea. Josepa. Salmoia. Francis Queré. Begiak. La plaza de Burdeos. Ahoa. Gure behatzak. Sudurra. Concreto. Vegetazioa. Elegancia. Gugeu. Penduloa. Marianitoa. Cubierta. Sua. Roboto. Erretzea. Sutileza. Indar berritzea. Fácil y ligero. Garbitzea. Gu. Ageriala sutila izan leike bortxan. Izan proibizioa ala izan lotxan. Bizi berritu behar dugu kiosko hotzan. Isilarazi eri emateko holtzan. Ta holtzari isiltzen direnen ahotsa. Ganbarako kutxatik plazara. Leoka garbitokian gaude, ezagutzen dezute denok. Amasigarren mendean, eraikia, eraberritze batzun ondoren, 2000 urtean, erabat utzita ikusirik, langile ikastolako ikasle, irakasle, eta udaleko langile batekin, txukundu eta eraberritiko nean. Baita ere, bidez, da hor daude metakrelatoz ipinita, erabiltzailei elkarrezketa batzuk egin genizkien, hori Andrea kontatuko du, eta horrela junginan, pixka bat ezagutzen, ze funtziok izun garbitokionek. Beranduago, jabetze eskolen aurkezpenak bertan egiten ditugu.
herriko emakume artisten emanaldiekin gozatuz. Orduan ere lan gogorra izan arren, plazerrerako eta elkarrekin egoteko guneak bi bazituzten egun hauetan. Bazituzten. Egun hauetan, kasualitatez, Rekin por un campesino senderrena irakurtzen, nun ikusten deten apaiz baten aholkua esanaz garbitokietara umeak eskoateko, emakumeak libreki hitz egiten zutelako. Pentsatzen dut, hemengo emakumeak ere libreki hitz egingo zutela, ba, esaten zuten batzutan etortzen zirela, naiz da garbitzeko erropek ez izan. Euren omenez, emakumen txoko bihurtu dugu leoka. Orain zuekin, Andrea Izagirrek kontatuko digu, ba, berau izan zen, garbiketan ibili zen, nere ikasle bat. Kaixo, bai, pasadia urteak, mila bederatzireun da gutxian, hemen, ba, herri erdi bat egoten zan, zuek zaudeten bezala, kolak egiten, garbitzeko, ba, zegon, momentu hartan hiru zatitan banatzen zan leku hau, bazegon garbitketa gunea, bazegoen hor hiruako iturri bat, eta aska bat ba, animalientzako. Garai hartan etzegon kotxerik, orduan etzan parkina, eta nik ikusi etenez, bizi izan dudenetenez, ba, elkargune bat zan, bai, emakumeen elkargune bat, non dena partekatzen zan, aitzakia zan batzutan erropa garbitzea, edo zein trapu hartzen zuten ba erropa garbitzea juteko, eta ba elkargunea ba egunerokoak banatzeko, aurrak hemen ere ibiltzen zian, ikastolatik aurrak hemen elkartzen zian, ura edangarria zegon, gaur ez dago, baina horretarako ere iturria zan, eta ba iturri oparoa ba, ba hemen egoteko, ez? Eta guk 2000-garren urtean beuki genuen nola esan, ba privilegioa ba herriko txoko hau benetan ezagutzeko udaletxeari baimena eskatu zitzaion proiektu hau ikastolan emateko aur eta irakasle eta langile baten artean eta ba diru laguntza ere eman zuten ba gastu hori kubritzeko eta ba ekologia tailerreko ba superproiektu polit bat izan zen, bukatuzuna ba festa batekin gaur bezala eta goraipatuz ba emakumeen gunea dala zela eta ba herrian ezagutaraztea zen ni seguru nago ba ez bagenun proiektu hori egin agian ez genukela ezagutuko historia hori, ez? Eta ba ez dakit, neri ba bai gustatuko litzaidake ba hemen dauden aurrek bezala ba beste guztiak ere ezagutzea, ba elkargunea izatea berriro ere ze begira ze lekuan dagon, iturri natural bat dago lur azpian, aprobetxatu behar deguna gaur egungo egoeretan eta ba hori zentzu guztia daukala gaur txoko hau bombilla more batekin izatea. Eskerrik asko. Lana eta plazerra elkarrekin. Ibarrolaburu Lorentza plaza. Fenomeno. Portuko plaza honek, orain arte Ibarrolaburu izena izan du. Kasu honetan udal artxibotan arakatzen jakin genuen zergaitik deitzen zen hola. Plaza inguratzen duten etxe hauek industrializazio garaian eraiki zian, Hernanira industrializazio garaian etorritako hainbat langileen bizigarretasun baldintzako betzeko. Eta zehazki, Alberto Ibarrolaburu hiltzenean, bere emazte Mari Cruz Lorenzak Hernaniko udalari diru ekarpen bat egin zion. Langileentzako etxe bizitza merkeak egiteko. Eta horri esker eraiki zian etxe hauek. Udalak, eskertza moduan, plaza honi Ibarrolaburu izena eman zion. Baina Mari Cruz Lorenza, taz, maten dez, aztu egin zian. Orduan, oain iruditzen zaigu historia osatu behar dela, ezagutu eta osatu behar dela, eta plaza honek merezi duela Ibarrolaburu Lorenza izena eukitzea. Orduan, hemen dauzkagu hain, hemen bizidian, portun bizidian,
bizilagunak, Mara, Mara, Ane eta Ona, eta beraiek hartuko dute hitza. Kaixo, egunon, hau da gura auzoa. Ibarro Laburu Lorentza Plaza. Garai batean, portu auzoa Urumea ibaiaren ibilbidean merkaintzak arraiatzeko ontziraleku zahar bat zen. Ibaian gora burdina garraiatzen zen, burdinoletan burnia landu egiten zen, eta ibaian bera burnia, piezak eta basoetako egurra garraiatzen ziren. Honi esker, industria garaipen handia eman zuen Hernanin. Eta baita ere langile askoren etorrera. Portu auzoko bihotzean dagoen plaza langile horien aterpe eta etxe bihurtu zen. Ibarro Laburu hiltzenean, 1944 urtean, bere emazteak Mari Cruz Lorenza Lasaresek 50.000 pezeta eman zizkion udaletxeari. Portu auzoan langileentzat etxe bizitza merkeak eraikitzeko eskatuz. Bai, oso ondo egin dezuen eskatok eta zuere aurkezpenean ba hori esan beharreko datuak esan da daude. Portuko sorrera, ba bueno, portu izena ere ibaia hemendikan zegoenean eta gora bera ba errepide moduan erabiltzen zen ibaiari omenez edo jarri zitzaion, horrek industria garatu zuen eta naiz eta gero ibaia duela 200 urte ez dakit noiztik ja aldendu egintzan, ez dakitu olderen bat edo ba bere ibilbidea aldatu zuen, baino hemen gehatu zian ba hori aingurak egiten zian ba lantegia eta bazian ba hori Hernaniri industrializaziorako ba bide eman zion historia horrek. Langileentzat etxe bizitza merkeak eta proiektu hauek egiterakoan ba hori Lorentzak emandako, Mari Cruz Lorentza honek emandako dirutxori horren omenez jarri zitzaion Ibarro Laburu izena plazari, baino emakumearen izena ba baztertuta gelditu zen momentu horretan. Ordun hori, Berdintasun Kontseilutik ba bien izena behintzat agertzeko proposamena egin ondoren, ba lortu da. Mil esker. Eskerrik asko zuei. Ibarro Laburu Lorentza, historia. Historia, ezagutu eta osatu. Industriako emakume langileak. Industria gunean ere emakumeen presentzian egin du. Ba, horrela izan zalako historian, dadalako gaur egun. Eta esan, industriaren moan gizonezkoen azela uste bada ere, 1939-1975 Euskal Herrian zein Hernanin industria garapen itzala izan zen. Etorkin askorekin batera, emakumeon lan munduratzea ere ekarri zuen. Gaur egun, berriro, imigrante mordoska bat daukagu herrian. Baino, behar berri bati erantzuten diote. Adineko pertsonan zaintza eta hemengo gizon naiz emakumeak askeago izateko etxeko lanak eginaz. Naiz eta lehen dorain egon emakumeak prestatuak eta kapasitatuak beste lan asko egiteko ikusiko dugun bezala, gehiengoak hortan jarraitzen du gaur egun. Zuekin, itzartuko dute, geizki izango dut izena, baina saiatuko naiz, Marga, hori ondo, Marga, Castillo de Murcia, Burgosetik etorri izan, 70ko markadan, eta Jogueira, no te rías, Ugandatik duela gutxi.
Vale, beraiek hartuko dute. Vale, bueno, me han pedido que cuente mi experiencia como migrante y como trabajadora. Como trabajadora de la industria. Yo vine al País Vasco con 11 años. Estuve en Urnieta, en un colegio interna, 4 años, y a partir de ahí ya me quedé en el País Vasco. Con 15 años empecé a trabajar y a los 15 años mi padre, que vivía en Burgos, en un pueblo pequeñito, con mi madre y mis 6 hermanos, me dijo que si le buscaba trabajo se venía a probar un año, a ver cómo le iba. Yo por medio de gente conseguimos trabajo y en octubre de 1970 vino a trabajar a Traspacar. Él entró gracias a Tomás Molina padre. Estuvo un año él solo viviendo aquí en Hernani, en una pensión en Andrecale. Vino en octubre y justo en diciembre fue el Consejo de Guerra de Burgos. Le pilló todo, él me dice, yo veía desde el balcón a la Guardia Civil, a la gente correr. Para ir a la pensión tenía que pasar por medio de la Guardia Civil. Bueno, fue un cambio muy brusco para él, porque venía de un pueblo pequeño, era labrador, con una casa grande de pueblo. Yo entonces trabajaba en la residencia sanitaria y estaba interna, entonces nos veíamos, él iba a verme a mí y yo venía a verle a él cuando yo libraba. Así estuvimos un año. Y en el 1971, el 8 de diciembre, que era puente, fuimos él y yo a buscar a mi madre y a mis hermanos. Él vino con un camión y muebles y yo vine con mis hermanos en el tren, en el cercanías, parando en todos los sitios. Para mi madre y mis hermanos fue muy duro también cambiar de vida, de pueblo, de paisaje, de paisanaje. Y mi hermana, la pequeña, tenía 5 años. Me emociona, lo siento. Mi padre estuvo trabajando en Traspacar hasta que cerró, que se quedó luego en el paro. Y también trabajaba en Secud metiendo horas. Casi toda la gente metía horas extras. Mi madre estaba en casa. Y yo vine a Hernani a vivir, a lo que es vivir con ellos, en el 1973. Trabajé en talleres Hernani durante 21 años más o menos, en la industria, que era del metal. Hacíamos bisagras, persianas y tal. Éramos más o menos unas 20 mujeres, 20 hombres, más o menos. Las mujeres, era un trabajo duro porque era el metal, pasábamos mucho frío en invierno, no nos daban guantes, los teníamos que comprar, al final conseguimos que nos dieran guantes, a veces había accidentes, pillabas el dedo, esas cosas. Cuando yo empecé a trabajar, las mujeres cuando se casaban dejaban el trabajo, dejaban la fábrica, pero ya a los pocos años nos empezamos a quedar allí. Había algunos compañeros que decían que ocupábamos un trabajo de los hombres, que teníamos que ir a casa, que estábamos casadas, que nuestros maridos nos tenían que alimentar, porque robábamos un puesto de trabajo. No era todos, era algunos, hay que reconocerlo. Era un trabajo que era turno partido, trabajando también los sábados a la mañana. Al cabo de los años, con el convenio del metal, se fueron reduciendo las horas laborales al cabo del año y a los sábados se hacía fiesta. Estábamos bastante personal, estábamos sindicados. Yo, de hecho, empecé en comisiones y luego cuando se creó SK, pasé a SK. Yo recuerdo luchas, bueno, huelgas y eso, políticas y tal, y luego algunos años cuando tocaba renovar el convenio. Algunos años eran luchas más duras, ¿no? Y recuerdo ir a Donosti, a Manis, asambleas, por la firma del convenio. Y casi todo el mundo en mi fábrica también metía horas extras, una mínimo, y más o menos, no me acuerdo, ahora ya se ha olvidado todo. Bueno, eso es. O sea, para que veáis mi experiencia, ¿eh? Vale. Vale. Bueno, hola a todos. No voy a hablar tanto. Dos palabritas, ya está. Me llamo Joelia y yo nací en Uganda.
pero antes de venir aquí vivía en Inglaterra muchos años. Llevo ya en País Vasco 14 años y en Hernani en concreto 3 años. lo que quería decir es que en la industria aquí las mujeres todavía reciben mucha prejuicio, ¿no? No sé, esa es la palabra. Me tenéis que perdonar porque mi castellano tampoco es todo. Vale, yo soy profesora de inglés, ¿vale? No es lo que veis o lo que pensáis de las mujeres migrantes, sobre todo las mujeres negras. Como yo he dicho, yo nací de Uganda y, bueno, africana, profesora de inglés en una empresa, bueno, en empresas, diferentes empresas, y este mes he empezado a trabajar en una empresa en Cicuñaga, y la mayoría de mis alumnos son hombres, así que, bueno, es algo diferente, y la sorpresa que, lo que me sorprende mucho, cuando les digo a la gente que soy profesora, me miran como, bueno, una sorpresa, porque ya para verme el color y eso, ya me han puesto en una casilla, y eso no está bien, porque aunque vengo de África, no significa que vengo sin educación, sin estudios, no significa que vengo directamente a limpiar tu casa o cuidar tu abuelo. Vengo a buscar una vida mejor. Y puede ser que he venido por diferentes razones. Puede que no he venido de la pobreza, pero no lo sabes. Hasta que no me das la oportunidad de conocerme, mejor no juzgarme. Si voy a tu tienda o tu empresa a buscar trabajo, ¿qué pensarías antes de mirar mi currículum? Eso lo tienes que preguntar. Bueno, a muchas mujeres migrantes, sudamericanos, africanas, les ponen directamente a la limpieza. Eso sí que me ha pasado en el pasado. Fui a una agencia de trabajo, no aquí, pero fui a una agencia de trabajo y la chica en la entrada, en la recepción, me dijo, ahora mismo no hay trabajos de limpieza o... Pues creo que era limpieza o fábrica, no me acuerdo bien. Pero directamente ella pensó que eso es lo que quería ver, lo que había venido a buscar, a pedir, ¿no? Hasta que miró mi currículum y veía que ya tenía estudios hasta universitaria. Y ella no sabía, porque ya me había puesto en un lugar que yo... donde yo, la gente de mi color, no me salen las palabras, vale, pues lo que quería decir era que no nos juzgues sin saber cómo somos y qué podemos hacer, qué somos capaces de hacer, ok. Ya está. Gracias. Prekarietatearen aurka, elkartasuna eta borroka. Carmen, 1921 jaiotan, Adarra atar kirolariak ez izenez ezagututako familia. Talde kirola zuen gustoko eta saskibaloian Hernanin izandako lehen taldea bea sortu zuen, gizonezkoen taldea sortu baino lehen. Carmen, eskubaloian ere eta belar jokeian ibilitakoa izan zen, eta Espainiako selekzioan ere aritu zen behin baino gehiagotan.
Carmenek kirola oso gustoko zuen, baina garai hartan ere oso gaizki ikusia zegoen emakume kirola itea. Eta frankismoan, ba, emakume kirola debekatzea ere iritsi zian. Hala ere, Carmenek jarraitu zuen bere zaletasuna bizitzen, eta bueno, horri esker ere, bere ibilbidea omentzeko Gipuzkoako Foru Aldundiak ere Carmen Adarraga saria ematen dio urtero emakumezko kirolari bati. Aurten gainea, Garbine Etxeberria Hernani Arrari eman dio. Eta bueno, kirolari izateaz gain, ba, Adarraga gozo den ere ibilitzan administrari lanetan. Eta bueno, ba, jarraian, Ainhoa Zurmendiri emango diogu hitza, kirolean aritua eta aditua da, eta emakumezkoen kirolean berentasun teknikari ere bai. Orduan, ba, beha kontatuko izkigu. Bueno, eskerrik asko Maialen. Bueno, egun ondan, hoi, netzat ore bada, justu ba, parke honetan hitza hartzea, ez? Hernania har bezala, gainean nola dian loturak edo sareak, ez? Ba, nien entorren bidean ere Garbinetaz goatzen, hemen dago Eulali, familia baita ere, ez? Eta, bueno, niretzat oso berezia da ba, gaur Carmenen parkean ba, hitza hartzea. Bueno, beha intzindari izan zen, eta kiroleko, oi, gizarteko beste arlotan bezala, ba, emakumeak buru gogorkeriz eta ba, lan handia egin behar izan dugu eta izaten dugu, ba, oztopoen gainetikan gustuko ditugun gauzak edo gure eskubide dian gauzakin alizateko, ez? Eta naiz eta beha intzindari izan, ba, gaur egun ere kirolarloan behintzat daude ba, oztopoak eta lanian jarraitu behar dugu ba, aurre egiteko hoiei, ez? Orduan, bueno, beste gabe, ba, hor gelditu da dira, jarraitu ezagun beak hasitako bidea Hernanin ba, ondia intzuna, eta eskerrik asko da, noin? Ainhoaz gain, aurre ikusia genuen Tito, Carmen esemeak hitzartzea, baina ez dakigu hemen dira bien, ez ezta, uste galdu dugula bidean, ez dakit, Carmenen famili senitartekoren bat edo... Ba, ni gauza gaina baita ere buruan euskanak esateko zan nola dian gauzak lotura, zen ere bizitan zehar ere Carmenen semealabekin euki ditut, ba nere harremanak nola nahi ez, ba institutoko gorputz eziketetako irakasle Mabel, ez, Tito lanean zehar bat opatu izana, eta Susana, zenduzan Susana Irazusta Darragarekin, ba, ikerketa egin izan duen emakumeta kirolan arloan. Hiek ere nola jaso zuten amaren oinordea eta jarraitzen duen. Zike, plazer ba. Bueno, urban Tito ez dago. Bilona dut ez dago. Gora, emakume, kirolariak. Gora! Eta bukatuko dugu joa kultura erteko plaza feministan, bale? Amaiera emango dugu joa. Orain guan Dionisi Lixeak agerre dugu. Gertuago, bale. Dionisi dugu. Eta ez gera jun jauaga, ba, 10 kilometro edo delako eta gehitxu izango esan bai. Orduan, bertan ipini degun, etxe hortan ipini dugu plaka hau bai, bere ibilbidean ezaugarri batzu dituna. Dionisi buruz hitz egingo dugu, baina Eulali daukagu alua. Orain entzungo duzuta zergatik. Pagoako maistra, berari entzundoko espresioa, 1894 urtean jaioa, 40 urtez aritu zen auzoko aurrei eskola ematen. Etxeko sukaldean hasi zen, bizilagunak ikasle hartuz, eta 1914an. Pagoako eskola sortu arte. Eulali, Aranburuaren lanei esker, izan dugu Dionisiren berri. Eulalik lan handi egin du herri honetan, bere oroimen historikoa alorrean azterketak eta artxibo lan asko eginaz, eta gaur iruditzen zitzaigun importantea berari eskerrik askoa eta txalo bero bat ematea denon aldetik. Hemen, kaigute lehkun,
Azken gunera, bueno, den-denak ez gara iritsi. Bai, gehiena. Iritsi gara azken gunera, eta, bueno, badakizue, hau kulturarteko plaza feminista dala, orain arte azaldu bezala, besteak beste berdintasun kontseiluak asko borrokatutako espazio bat, urte askotan, eta iaz, ez iaz ez, 2021 bateko irailean, azkenean, bueno, bere ateak ireki zituena. Hemen, bueno, emakume, batez ere emakume askoren artean diseinatu, pentsatutako espazio bada, bai helburua, bai zertarakoak, ze ametxo betetzea nahi genuen espazio honekin. Noski ez da, eraikin bat bakarrik, asko gehiago da. Hemen biltzen dira besteak beste, berdintasuna edo feminismoaren inguruan ibiltzen diren eragileak, koordinadora feminista, berdintasun kontseilua, arrotzen, baita ere askatasun sexualaren inguruko eragileak, loratutu dala, o egamekoak direla. Baita ere ez bakarrik Euskal Herrian, baizik eta Euskal Herritik kanpora ere, beste herrialdetan borroka hauetan ari direnekin harremana egiten duen kooperazio taldea. Baita ere noski lankide ditugun Amer Sosa Arrazakeriako kideak,
Eta bueno, hau bada, udal ekipamendu bada, baino baita ere eragileentzako espazio bat helburu duena borroka hoietan guztietan saretze lana, elkarlana eta erreferentzia espazio izatea. Bueno, askok ezagutzen dezute, askok gehiago ez dut esango. Bai nahi zu eta aurkeztu lehen puntu batean, Azarako 25 plazan, aipatu dugu gonbidatu berezi bat geneukala, eta bueno, hor gaizki lortu bat egon zan gure artean, eta bueno, saiatuko gara orain konpontzen nola bait. Azarako 25 plazaren Ixiarrek eta Maialenek aipatu dizue, zer dela eta izen hori eman zitzaion gune horri. Eta, bueno, Paki Roman, Txaro Romanen aizpa daukago hemen gurekin, hitz batzuk egin nahi zituen, eta, bueno, oain txaukera. Nos ondo. Eskerrak asko, Paki. Zuei. Hola, bueno, lo primero, daros las gracias a todo el mundo y a la plaza, a la Estado Feminista por haber hecho esto con... ay, estoy nerviosa, de verdad, Pero bueno, yo solo quiero decir que bueno, que a ver si esta lacra machista ya se acaba de una vez, porque ya vale, porque no se dan cuenta que cada vez que matan a una persona, matan a una madre, a una abuela, a una tía, a una hermana, en fin, en general, a una mujer. Y ya vale, no queremos ni una menos. Muchas gracias a todas y eskerrik asko. Hemen bukatuko dugu ibilbide more honen ibilaldia. Eskarrik asko denoi, bidea gurekin iteagatik. Eskarrik asko puntu bakoitzean parte hartu dezuten, hitzartu dezuten guztiei, trikitilariei, grabatzen ibilidanei, itzultzaileari, bueno, hemen jende asko godela nian, aztarnak margotzen egonei, denei, eskarrik asko. Eta horretik esan dakoa, hemen ez da ezer bukatzen, hasi ingea honekin, jarraitu behar dugu kale izan degei bueltak ematen, eta referente berriak sortzen, eta gonbidatuta zaudete, balin badituzue olako proposamenak ekartzea, eta bueno, ba, jarraitu dezagun gonbila more gehiago pizten. Bale, jarrik asko, figuritak daude hor, ibilbide morean ibilaldi hau jasotzen dutenak eta kal edo plaza edo pertsona bakoitzan historia jasotzen dutenak, eta lasai, eta luntxe arraz gozatu, eskarrik asko. Boni bakarrik esan, eskerrak ematen ari geran ontan, eskerrak Ainarari, Ainara hor badir, gaurko jateko hau prestatu duena. Ezin dugu bazkaldu, eh? Pentsatzen genuen gutxiago izango ginela eta kalkulo horakoa zen. Direntzako dago, baina bazkaltzeko harina ez. Bueno, eskerrik.